urte bat pasada, 50.000 hildako Gazan, 100.000 hildako Zisjordanian, jakina zen, baina honezkero ez da bakarrik Palestinaren suntxiketa eta 70 hamarkadetako kolonizazio prozesu bat, eskualde osoari eragiten dio, mundu osoari eragiten dio, orain Libano da, Israelgo estatuak egin ditu erasoak Siriaren kontra, Iraneraino ere iritsi da, eta bitartean Europako gobernuek, baita ere gure lurraldeak kudeatzen dituzten gobernuek, ez dute inolako keinu txikienik ere egin, hitzetatik araindi, eta olako sumina adieraztez aparte, ez? Ez da egon inolako etenik armen salmentan, ez da egon inolako etenik diplomatikoki Israelekin harremantzerako orduan, eta galdera oso zehatza da, ez? Zertarako dauzkagu gobernu hauek ez badute zer egiten. Eta erantzuna segurazki da, ongi iruditzen zaiela genozidioa, ongi iruditzen zaiela armak saltzea, ongi iruditzen zaiela 20.000 aurretik gora hiltzea, ongi iruditzen zaiela 15.000 mutilatu egotea momentu honetan Gazan protesirik gabe, ongi iruditzen zaiela ospitaleak suntxitzea, kazetariak hiltzea, Nazio Batuen erakundeko langileak hiltzea, eta horrekin guztiarekin ados daudela, ez? Eta bueno, gure txikitik iruditzen zitzaigun unea zela, nolabait esatearren orain arteko bakarrik manifestazio eta aizialdiko denboran egiten diren ekintza horietatik aparte zerbait egiteko, eta zuzenean lan egitea egokitzen zaigun ordu horietan ere adieraztea guzti honekiko daukagun erabateko distantzia.